Emaitza bikaina lortu dugu Donostiako hirian eta horrek niretzako irakurketa bikoitza dauka. Batetik poztasunarena noski, jendeak konfidantza eskaini digudako eta bigarrena arduranera. Bihartik aurrea lanean jarraitzea tokatuko zaigu hiri honen alde eta hori egingo dugu 10 zinegotzirek. Duela lau urte hasi genuela proiektu bat eta gaurko emaitza hauek egin dutena da gure proiektua indartu, konfirmatu eta etorkizunari begira baita ere proiektatu. Gaurko garaipena gainentzeko alderdi politikoei eskein nahi diegu partekatzeko etorkizunean guztion etorkizunean.